inoiz tupuste egin duzu Nafarroako kaleetan herriren batekin, agian tupustarri bat zen, hemen zortzi datu. Tupustarria galtzada harri tamaina duen memoria historikoko oroigarria da, 10×10×10 zentimetroko letoizko plaka hain zuzen ere. Nafarroako hainbat herrietako kaleetan topa ditzakegu, hala nola Iruñea, Tarrabia, Obanos, Muez, Zangoza eta bar. Gunther Dimmis alemaniar artistak 1982an martxan jarritako Stolperstein proiektuan du oinarri, literalki estropezu egiteko harria esan nahia duena. 2002an sortutako Nafarroko fusilatuen zenitartekoen elkarteak koordinatzen du ekimena. 2015eko ekainaren 30ean jarri ziren lehen tupustarriak Iruñeko La Merced kalean. Biktimaren azken bizilekuko atearen aurrean jartzen dira, eta honen izena, jaioturtea, desagertze data eta erailketa data agertzen dira bertan. Iruñeko eta Nafarroko beste herri batzuetako espaloietan, Gerra Zibilaren biktimen 3,152 letoizko plaka jartzea da helburua. Bere urre koloreko distiraren eraginez edo lurrazaletik pixka bat irteten delako, konturatu gabe burua makurtu eta tupustarrian grabatutakoa irakurtzera eramaten gaitu, simbolikoki biktimaren aurrean makurtuz.